guztioi, batzuek, ongi etorriak. Bueno, ni Agus Barania naiz, Gorrontzi taldekoa. Eta jarri date gaurkoan, marroi potoltxo bat, hau ireki beharra. Esan diate, Agus, venga, atera tablaura, hasi emanaldiarekin eta jendea gaitu. Beraz, tokatzen zaitola izatea, eskerrik asko horregotegatik, eta ia denon artean gaur politia pasatzen dugun. Txalandi bat, esedez. Zen guztia lurrean dago orain, hau dena berrera ikitzeko ez naiz gai. Non nago orain ni, non ilusioa, zer da horko hori, ala maitasuna. Atera nuen, Doluz Ministenekoa, eta pixkata doluaren inguruko disko bat. Eta, besterik gabe, espero dut, niri entzunta gero, edo kanta batzuk entzunta gero gutxienez doluan ingurua pixkat pentsatzea, pixkat irekitzera, doluak konpartitzera. Denok bizi ditugu doluak, eta azkenean, garrantzitsua da konpartitzea eta zamak pixkat arintzea. Eta doluan ere askotan, ni sentitu izan naiz oso epaitua, bai kanpoko gandik, baina batez ere, nire gandik. Orduan, pixkat horren ingurukoa da horrengo kantua, zuekin epai. Horretik angelitzerakoan, bebeiek irien dut. Mugikorrean daukat mezu bat,
inguruko ikerketa baten emaitza da. Eta hor ikertzenen bilera iritsi nintzen minbiziaren gaira, ez? Eta minbizian zenbat dolu ematen diren. Eta jaso nituen Inurri elkarteko testigantzak, batez Elenita eta Ebaren testigantzak kantuan ateratzen direla. Eta nirekin batera animatu ziren kantatzera kantu hau Ines Osinaga eta Marina Landa, gaur ez daude hemen, bazpare, norbait emitxatuko gertuko dira mendik. Beraz, zuekin hilartean bizi. Doluaren inguruan eraikia zegoen tabuaz. Eta, momentu horretan kantak egitea utzi nuen, eta alako batean eukin amets oso berezi bat Jaizkibelen Xintxonan dela leku bat superpolita, ezagutzen ez badezute merezi du jotia. Eta, bakarrik hor negon, besterik gabe espazio eta denbora hori berarekin konpartitzen, eta hori izan zen, bultzatu ninduena berriz musika egitera, eta hortikan jaio zen ondorengo kanta. Beraz, mila esker entzuten egoteagatik, disfrutatu pila bat galaz, kriston artistak daudela, eta, eskerrik asko entzuteagatik zuekin Jaizkibel. Eta orain, zure zati txiki bat, nirekin dagoen somatzen dut. Ezkiak argitu nitena, Jaizkibel osoa guretzat txori bat. Gurekin kantari, kanta hori txantxoa aurrean, zure ahotxean, galtzen nahi zure falta asko somatu dut, deluze hauetan. Agina, ni ez naute aurkeztu, Alberto? Ni Estik Uriel naiz, eta Zumaitik nator. Plazerra da hemen egotia. Eta, jake Euskararen gala dan, ni azken aldian nahi naiz. Ulertze zait? Bai, ez, bale. Ez dut pianoa jotzen. Azkenik pianoa joko bano, nik pentsauta dakatzen da nire izen artistikoa. Itxu-itxuan nire izen artistikoa izango zen, Stevie Marabili Wonder bezala. Stevie Wonder. Esplikak bertezkizu etxistiak, bale, lasai. Jarri da modan asunto bat, nahi oso preokupauta ditena. Zuk ez dakit hemen elkartea jute zeate? Soziedadea jute zeate? Ez. Bai. Tarteka. Ta zeitezue sobrekin. Zenin ereko harrian, flipatzen da, nik ez dut ulertzen. Iristea, ez, bazkaldu de, egonean sobremezan da, taperrak eta gauzak banatzeko unia iristea, eta nik ogitxurila ez dut jaten, Ez, ezkenik bihartik aurrea ondo jaten hasi bernaiz. Ondo jaten lehen jaten zenun belarritik, Ez neska, bakizu garbi jaten hasi bernaizela. Zuk zortezu, karrilera hauek lurrian rebosa berdutela taperrian sartu baino lehen, oze? Eta gero tarta sobrau da, eta ez. Nere txian azukria ez da sartzen. Eta oin arte jan dituzun hiru tartazati. Ziditu nahi, esateula, neska, tio, eske, sarrerak erostegatik eta lortzeagatik muchas mertziz. Muchas mertziz ze hostia. Osa, benetan, zen nahi du erakutzi, hizkuntza asko dazkila, o zer plana? Behintzat ez du esaten eskerrik. Zenei eskerrik esateuenak, nahi batek eskerrik esateitenien izateiot. Asko. Pero mucho asko. Kontzertutan abestu itezue. Bai hola, hau betiakin, bai. Azertako.
Zertako, zen nahi ez erakutzi, lagunai bakizula bestila, beak badaki. Nik ordain dutut 60 euro. Behai entzuteko, ez, zure garrasiak. Iran, eukuiko ezue, Estibi Marabili. Eskerrik asko! Bueno, gabon, zioi, aginako herriari. Zer populismo, Publikoa irabazteko. Euskararen gala, dala esan zidan Oskarrek eta zin nintzen pentsatzen, bueno, ide horietako gauza bat ingoek. Inork ezak esplikatzen zerran iten detena nik ez. Horietako gauza bat ingoet. Baina bai idatzen nun beste ekitaldi solemne xamar bateako testo bat ni eta euskararen arteko harremana edo euskarari idatzen nion testo bat da eta izena du gure biziraupenaren sekretua. Biziraupenaren sekretua. Guk ez zintugun ezagutzen, eta ez genuen zertan ezagutu ere. Baina lurpeko erreka bat bezala iritsi zinen gugana. Mendez mende, mendiz mendi, balez bale, belez bele, bide eginez. Airezko katedral bat bezala, hau-zau, gogoz-gogo eraikia, gugana iritsi arte. Guk ez zintugun ezagutzen, eta ez genuen zertan. Izan ere, eguneroko Gernika hartan, belaunaldi osoek galdu zintuzten, baiara osoek, herri osoek, familia osoek. Eguneroko humiliazioen, zigorren eta mehatxuen bombardaketapean, beldurraren legean, B klaseko eta irendua, hamarkadaz hamarkada egunero, ezertarako balio ez zenuela entzuten zuen umea zinen. Baina zure paisaia hortara etorri ziren nire aurrekoak, uholde etorri ere, gerra bat galduta, baina irabazleen hizkuntzan, zu bezala, B klaseko baita ere, bizitzaren txirikorda bihurriak. Zu, ia mortua zinen, eta bertakoak zu isilik gordetzeraino ere iritsi ziren, hizkuntza bat isilik gordetzera, hil ez zezaten, hil ez zintzaten. Eta erresistentzia horri guztiari esker, milaka urtetiz etorren lurpeko errekaren lehen tanta iritsi zitzaidan ahora, zehaskan nengoela, zure lehen urxirripa, xabu txiki, xabu maite kantatzen zidaten Zamoranoaren eta Estremeñaren ahotik. Zure baitan lehen aldiz murgildu ninduten, ni ere izan nendin etorkizun. Baina zuaitzik gabeko sustraia nintzen. Esamolde traketxekin eta hitz gabeziekin, lotxez egin nuen bidea nire abizen erdalduna galdean. Herriz aldatu ginenean, euskaraz bizi zen herri hartara. Ordurako
nire baitan zinen jada. Eta euskararen paisaia hartan eguneroko nire betaurreko bihurtu ziren, nire kode intimo, nire ametsen hizkuntza intuitiboa. Eta lehen bertso hura egin nuenean, euskal kanturi zaharrenarekin elkartu ninduzun. Eta kantu horren ahoz-ahoko 600 urteko errekak eraman ninduen ni ere. Eta zure historia osoa, nire historia bihurtzen hasi zen. Nire galdera da, iritsiko ote zara zuretzat basamortuak diren oraingo plataforma digitaletara eta bideo-kontsoletara. Zuretzat hain arrotzak diren ospitale, epaitegi eta komisaldegietara. Egin ahal izango dituzte euskal ikasleek azterketak euskaraz, euskararen herrian. Iritsiko ote zara atzo gure familia iritsi zinen bezala, termibusera egunero iristen diren milaka Abdullah, Geraldin edo Murielenganaino. Beraien seme-alabak izango aldira biharko bertsolariak edo lehendakariak. Iritsiko ote zara gure estrategia kezka eta eztabaidetaz deus ez dakiten hiri handietako etorbideetara, muga herrietako gasolindegietara, enpresen goi administrazio kontseiluetara, biharko irulegiko eskuak izango diren Android eta smartphone aplikazioetara, atzerreko filmetara, superheroi unibertsaletara, hiri periferietako dantzalekuetako hilaretara, zure kultura eta jakintza, euskararen herrira jaiotzea besterik ez, misio historikorik gabe, basamortuko zeharkaldirik gabe, epikari gabe, bizi besterik ez, eta izatea arnaz, traketxera dutzen zaituen ahots hasi berri zalantzati bakoitza, arnaz, zure bidez gustatzen ez zaizkiran gauzak entzutea, arnaz, dantzatzen ez dakiran erritmotan kantatua izatea. Nahiago nuke nazio iritsi zara, xume, arime, iraunkor, temati, ilunpean aurrera bidea topatuz, hildakoak inguratuz, horbelen, arren eta zizaren munduan bide eginez, alaitasunean babes hartuz, sustraietan gilibilduaz, brontzezko eskuar lazkanduz, etxola aietatik, areto honetara, kriseilu aietatik foku hauetaraino, gure arnaz eternala, milaka urteko bidean galdu etzaren hitza, isildu etzaren kantua, gure lurpeko erreka, gure biziraupenaren sekretua, bizirik jarraituko badu, ahoz goran esan beharreko, guztiok jakin beharreko sekretua, beti lurpean eta bazterretik zatozen erreka hori. Zuri, itxasoa zor dizugu, justizia zor dizugu, ausardia zor dizugu, etorkizuna zor dizugu, eta gure lokanta berriekin amets egingo duten aur jaio berriak, esnatu daitezela euskararen herrira, eta zorioneko. Haragia ere zeharkatu dezake, baina hobe zegoen lekuan ustea. Esperimentu hauek juju pixkat ematen diate. Zerbait daukat eskuan? Harik, playari emon, hola momentua. Eskerrik asko ekipo, Hoxe, plazeta da beretan, lasartearra naiz, 34 urteko lasartearra, irusetit hemen aktuatzea. Jarri nunean sare sozialetan hemen arituko nintzala bakarritzen daiten,
lasateko batek esan zian, Mikel, el monólogo de euskararen gala es en euskera? Flipatzea gaberuta, esan egon, a ver, euskararen gala. Aritz teknikariari izan ezik, pleiari mamen. Pentsatu euskararen gala batean bakarrizketa erdera zitea, hori da, sagarrotik batera jun, eta menu veganoa askatzea bezala, ezta? Gauza bakoitza bere lekuan ondo, bale? Bueno, 14 urte Madriden, Alberto esan duen bezala, 14 urte Madriden, lasartera atatzen aizen bakoitzean, gauza gehiago aldatuta ikuste ditut, gauza asko ari dira aldatzen, adibidez, azkeneko 5 urtetan, kuadrilean, 9 ume. Azkeneko 5 urtetan, 9 ume. Osea, nire kuadriakoak, aidia, bere posibleren gainetik, larroa jotzen, nik uste? Hoi, nik uste, normala da, ez? Ze, klaro, han Madrien nahola, ez dakat inor hitzeiteko, pentsatzeko, euskaraz pentsatzeko, eta da. Orduan, indet, euskararen analisia, baino Madrilgo ikusperitik. Nahizu analisi hori egitea? Bai o ez? Aztegea, lehenengo puntua, kontuz ibili behar da, euskalkiekin. Nik uste esaldi hona ditugula euskeraz. Ez? Esaldi etorkizunerako geratuko diren esaldiak, ez? Pentsatzen du hori? Bai o ez? Ez? Nik uste kriston esaldiak ditugula, adibidez, iparra galdu bihotza eman. Faltan botatzen. Pintxopotea, zuek pintxopote zalea zate, eske guma erantzan, batzen zate, pintxopote, Burgosetik bera tapa gratis deitzen da. Nahi batzu etxalo egine, Udan gertatuko den gauza bat, kontatzeko kristona da, ezta. Bakizue, euskaldunak eskoleretik kanpo daudenean, badaudela tipo batzuk, diala euskalduna baino flipauak, ezta. Euskaleretik kanpo daudenean, igual tipoa irungoa dala, ezta. Baina tipoa jute dala euskaleretik kanpo, eske yo soy vasco, al Madrid yo soy baskísimo, hola, ziten, yo soy baskísimo. Eta baten notatu ginen udan, abuztuan, 10 kuadrilla bat. Eta nita beha euskaldun bakarra, baina ez gien ez dautzen, Josu, irungo Josu. Eta baten hasi ginen itzaiten, Euskal Herriko kulturei buruz, eta tipoa, ¿queréis que os cuente las brujas de Zumarramurdi? Ezekin ez da zaten. ¿Queréis que os cuente? Es que yo, eta, claro. Eta nintia pixkator zirikatzeko, gatu nintzen, oazen pixkator zirikatzea. Eta zan nion, Josu, 10 kuadrilla, Josu. Zein da zure bertsolari gogokoena? Eta tipoia izerritan. Nire bertsolari gogokoena, zein da zure bertsolari gogokoena? Zaila da batekin gatzea. Eske asko daude, asko daude eta honak. Eske igual podiuma ingo izute. Irujo goni titin, ez, betikoa, ez da? Errua errunduan oioa zara maldan bera zoaz erruberari ultzaka erru ezberdina erru bera erruak bakar errudantza erruak segitu erruaren antza zer izan zen lehenago errua edo errautza eta errurik ez balitz bizitza balitz abia dena bere kabuz balebil kulparik ona ez ekarri nirekin ez konparti pasturak badakizen den gure kontua gaua putzua babazin naiteke alda gaua xamu
eskuak zerurantz, otoitzean elurrez. Ezin itxasoa, arabiar baten bihotza gogoragoa, dantza, odelez maitua. Harriko eskorrek bakarrik egin zuten negar. Harriko eskorrek bakarrik. Arabiako lurri guztiek ere ezin dute estali Israelek sortzen duen ustelkiratxa. Rafaat al-Arael. Ez dakit, 3 urte izango ni Eliza onda etorren nintzela. Eta oso guztua, jo nintzen ez dakit orduan hemen izan zineten zuek bakarren bat. Igual bai. Nire izenan inguru nahi nintzen bizkat izketan eta konturatu nahi hemen ere badaula jendea, Beltran, gaixoa, aipatu dute, sartu du, hor saltxan. Zuri izena nola zan? Belai. Hor beste izen arraron bat ditu dugu. Oidui. Oidui? Zaldi bidin, aralarren bai dago. Oidui. Bale. Izena, nik izan nahi dut, eta beti berdin esaten dut, baina ume bat izan nahi bat ima dezuen, nahi oso ondo iruditzen zen. Baina izena pentsatu ondo. Esan nahi dut, izena betiako da, printzipioz. Batzuk aldatzeute, nire amona naizpa jaio zan, Maria Josefa bezala. Gero Juani bihurtu zan, 50 urte bueltan, eta 80ekin moain Jone da. Izen bat Jone. Osoa, pute hautakon elkartea. Eta oso ondo funtzionatzen nahi da, gainera, kontatuko dizuet, bazkide batzun, kasu batzuk kontatuko dizkizuet. 0-0 bat bazkidea, emakume bat, etorri zan, nik elkarte iriki berritan, gustu hartu nuen, etorri zan, atxaldeon, kaixo, egia da hasieran nahi genula anonimoa izatea, alkoholikos anonimos da hola bezala, baina gure kasun ez zuken zentzuin. Orduan izenaz galdetu behar dio, barkatu, arratsaldeon ongi etorri nola duzu izena. Eta berak erantzun zian, 1000! Bai, hola. Nik hasieran pentsatzen taldea, hauek terapia egiten dute gela batean, berai bakarrik, momentu honetan bertan dauzkagu, egoitz, ugaitz. Kimetz, enetz, iraitz eta oroitz. Denak gipuzkoarrak, baina denak Bilbora ikastera joan dako gipuzkoarrak. Eta noski, han ziren, oroitz, ugaitz, kimetz, enetz, egoitz eta ugaitz, eta goitz eta goitz. Eta eurentzat oso gatza izan da. Erdia baina gehiago karrera utzi dau, eta etorri dira berriz ere etxera, triste. Herria. Haze gaua aginakoa, Albertok mikrofonoa hartu zuenekoa. Denak lokartuta ginela, oiu! Batekin usurbilkoak ere esnatu zituenekoa. Agus korrontziko da holtzara dantzari bilala saltoka dituela. Agus bera ere dantzan noiz hasiko esperoan, baina gure naia gutxean geratu da segituan. Ilargia sartu da ondoren Elizan doluari hitzak jartzeko irrikan. Eta hori promoa sartu diguna, igandean izango dela Durangoko plateruena. Estik anglisismoak kendu ditu, eskerrik eta muchas mertzis ere gorroto baititu. Baina argi geratu zaiguna, pito usaina dela hor goran duguna. Euskal dantzak aztu eta hankaz gora zintzilikatu da eider. Pito festako norbait ikusiko nukenik, barrabilak estututa bera bezain eder. Eta gero momentu itxela, Jon Maia etorri denean, badakigu ez duela bukatuko bela, 11 erdietako kanpaia entzunda bukatu duenean. Eta hitzen magoa jaitsi denean dirua egiten hasitzaigu bestea. Ume eta helduen ilusioekin jolasean, baina 50 eurokoa sartuta poltsikoa. Euskararen galan Madrilen biziten lasartearra, gaur izan dugun fantasiazko animalia bakarra. Eta berriz ere Agus, eta berriz ere dantzariak, eta Agus maiz mai, Jon, Mendez, Mende, Mendiz, Mendi. Petxi sartu da etxean eta kitarra soinean zalantzan ibili da monologoa edo pole dantzaren artean. Eta atzetik zelatan bertsolaria atera digu bere alderdi marrazkilaria, meritu gehien duena dagu marraztea, bakarrik ikusita atzekaldea. Eta hau esan da banoa, oean egon nahi dut berehala, eskerrik asko agina, gore euskara, eta bere gala!
izena, abreviatura Sabino eta ardoa da bino, ez da izan erradibino nik eduke nahi edan ordo hori aukeran, horzen ardoz atxea, zen angula, zer nolako pelikula nik ez dut janau sekula, baina jande nahiko gula, eta ez egin hor burlatze ezin dut disimula, eta hor da txoko alde, usurbilgo lurralde eta atzean handatza, badauka horren antza, joaten zera gorantza handauden lubakiak, gerrako aitzakiak eta herrizatiak, gero da santuenea, etorkinen auzunea, handago jende xumea horrazi dira barrezka, ze graziosoa da ez da, hangoa galtzarete. Ba ez egin parre fuerte, bai hause da hangoa, handaukazu zangoa txalo bat berarentzat, zean bizi zen behintzat. Entu ibili behar zen kontuz zagaletu zer moduz, oskartzen zinegotzi hori ezin egotzi. Ja horretik atzabiltza aldatu da bizitza edo jarraitzen dezu zer esan dezakezu, esan zazu zerzo, zerlarun bata, orain jada igandea, baina ez nadago jendea, eta hau da humorea, erosita bombilla, gutxienez 2000, joan dira uzurbila, kable guztien bila, venga pixka azkarrago ni orain dikondo nago, eta hor da harri eta kamara dauka beteta, eta ez duken zentxapela honek ere zen nibela, gorka urbizukin hor bueltan ibiltzen bai datene. Ez izan oso normala, aurren beste monologo, eta zenbait podologo, eta marrazkilaria gainera bertsolaria, una hiri ere txaloa, hain da mutu txaloa. Da artista globala badakigu bezala, azten bagera txaloka, esku bat bestea joka, aginak badur ritmoa, baina hau da minimoa. Eta upa, agina, venga, nahi zuen arte.
fotografia ateatzeko gio guzti fotografio getxian da. Eskerrik asko eta txalo jotzen jarretxe beraze. Eskerrik asko Ilargi, Esti, Eider, Agus, Maider Leizasko Gardara dantzatalekoa, Petita Ana Gardara, Asier Tira Magua, Mikel Ornejo, Jon Maia, Xabi, Noski, Unai Gaztelo Mendi, eskerrik asko, Ibai Arri eta Hortzabetxe eskerrik asko, eta eskerrik asko baita ere, nik bilak izkideen, Aritz eta Aritz Anamoru eta Oskar Santa Maria antonatzetikan. Eskerrik asko zuen itortzetikan. Eskerrik asko. Aio gopo.